desafioan hasi beharko, oraingo gure jarduna, alde batetik bestera kanta, ea norden txapelduna. Ni baserritar jantzita nator, dotore eta txukuna. Aizu otamendi non galdu dezu, aizu otamendi non galdu dezu, zure urretxu hartasuna. Txalo. Nahiko arrosko ez ote zabiltz, badaukazuzuk aizea, ta telebista ikusi ondoren, horra zartzeko gozea. Barkatu baina kamararekin, zu guztiz oker aizea. Kamara hori filmatzen ari da, kamara hori filmatzen ari da, iparra irrene etxea. Baina egun honek berekin badu, ez dakitzen bat garrantzi, ta olakoak inola ere, ezin ditzakezu antzi. Ala ta guztiz akats bat badut, ta esan gabe zin utzi. Gaur goizean nik frakamin raiasak, gaur goizen trakamin raiasak nik ezin ituela jantzi. Doinu aldatuz egungo gaiak, komeni da jorratzea. Garai bateko postura ontan, guk ez daukagu trantzea. Zut telezinkoi begira sarri, hortxe egoten baitzea. Legazpi aldera iritsi alda, urakanaren aizea.